Kaixo eta arratsaldeon gaurko gure hitzaldira. Betiko moduan komentatu dezakezu da zuren kezkak edo idatzi dezakezue komentarioen zatian eta hitzaldia aurrera joan heinen, noizean behin begiratzen jango naiz eta zuen kezkak argitzen saiatuko naiz. Bestela, hitzaldiaren amaieran berriro begiratuko ditut eta kezkaren bat edo baldin badukazue, bertan momentu horretan erantzungo dut hitzaldian zehar egin ez badet, bale? Bueno, gaurkoan landuko dugun gaia phishinga da, bale? Gaur egun gainera, aste honetan zehar, nahiko modan jartzen ari den gai bat dela esan dezakegu, bale? Bueno, zer den eta nola saiestu. Zibergaizkiek milak arazo egiten dituzte gure ordenagaietan edo asmotxarreko gailuetan sartzeko, bale? Phishinga zer den eta nola prebenitu azalduko dizugu. Hau, bai mugikorretan, bai ordenagailuetan, azken finean internetera konektatzen den edozein gailutarako aplikatu dezakegu gaur ikusiko ditugun gauzak, bale? Phishinga zer da? Hola, labur esan da, iruzur teknika bat da, bale? Informazio konfidentziala eskurgetzako, hala nola, erabiltzaile izena, kontuetako gako edo datuak edo kreditu txartelak gure konfiantzako erakunde baten itxurak eginez, bale? Azkenean honek zer esan nahi du? Kabaio de Troia bat izango altzu bezala, bale? Troiako zaldi bat. Hau da, zitzituko modua da, gero hobeto esplikatuko dut, baina azkenen iruzur teknika bat, hau da, saiatzen dira gure informazioa lapurtzen. Informazio, bankuen datuak, gure e-maileko kontuen pasaitzak, edozen informazio, azkenen behin zuk norbaiten ekipoan sartu ezkero, nolabait bere informazio eskuratzeko aukera daukazu edozen informazio. Vale? Kasuaren arabera, dena edo bakarrik zati bat, baina esan zagun phishing azkenen iruzur teknika bat dela, vale? Zertarako gure informazio konfidentziala eskuratu ahal izateko. Labur esan da, vale? Orduan, phishing motak, vale? Mota asko daude, baina pixkat, orokorrean eta laburtuta, zer daukagu? Posta elektronikoaren bidez, edo e-mailaren bidez, gero fitxategien erabilaren bitartez, vale? Partekatuta, edo fitxategiak, fitxategi erantzi bat deskargatu, edo inkestak. Azkenean, gauza da, labur esan da, jendeak gurekin zeo zer partekatzen duenean kontuz, vale? Kontuz, zeren ez badakigu zer dagoen partekatu duen horren atzekaldetik, hor beti arriskua dago. Segurtasun munduan ez dago ezer ziurrik, uneko segurtasuna ez da existitzen. Ez fisikoki kalean, ez da interneten edo mundu digitalean. Uneko segurtasuna ez da existitzen. Beraz, norbera da nolabait bere segurtasuna jarri behar duena. Guk telefono linea bat kontratatzen dugunean, horratzekaldik badago segurtasun bat, etxean interneteko linea konektatzen dugunean ere badago segurtasun bat, baina segurtasun hori beti ez da nahikoa, bale? Normalean ez da nahikoa, segun ze kasutarako. Beraz, segurtasun minimo hori ez du phishingak egiten. Beraz, norberak jarri behar du hor bere segurtasun. Eta segurtasunik errexena zen izaten da kontu zibiltzea. Bale? Kontu zibiltzen magara, bai phishing da, bai beste arazo batzuk ekiditeko aukera izango dugu. Bale? Motak aipatu ditugu,
baina oraindik ez ditugu danak aipatu, baizik edo ahotsaren phishing-a ere badago, hau da, deien bitartez, gero webguneak, webgune berbideratuak edo esteka berbideratuak, smashing edo SMS bidezko phishing-a, eta sare sozialak, bale? Adibidez, hau da, azkenean internetera konektatuta dagoen edozein sistema, webgune, aplikazio arriskua dauka, bale? Beraz, kontuz ibili behar dugu, informazioa ematen digutenean, informazio hori, nork ematen digun informazio hori, hori jakinezkero ja bada zati handi bat, bale? Eta nahiko garrantzitsua. Bale, a ber, haingoz ez dituzue kezkak idatzi, bale. Hori, kezkaren bat edo baldin bakoazue, komentarioen zatian idatzi, eta aldudanean erantzungo izuet, bale? Hitzaldiaren zeharrez badute erantzuten, amaieran galdetu eta erantzungo dute dudarik baldin bakoazue. Bueno, ondorioak, gure identitatea ordezkatzea, bale? Azken, industria espioitza, enpresa bat izan ezkero, zure enpresaren informazioa lapurtu dezakete. Adibidez, ingenieritza enpresa bat baldin da, beraiek sortituzten piezan planoak eta abar lapurtzen baldin baituzte, ez dakit nori salduko dioten, konpetentziari edo beste norbaiti, baina modu horretan beste enpresa batek lan gutxigo behar izango du puntu berdinera iristeko, adibidez. Bale? Hori adibide gitxoak besterik ez da, baina kasu asko egon daitezke. Gero zer gehiago, dirua eta datuak lapurtzea. Hau da, askotan badirudi dirua dela garrantzitsona eta kasu askotan dirua ez da garrantzitsona. Datuak dira garrantzitsuenak. Zeren nik, hau da, phishing egiten duen pertsonak, zure bankuko datuak izan ezkero, zure identitatea ordezkatu baldin badezake, zuri izenean tramita egin ditzazke, dirua beste kontu batera bidali, eta abar, kasu asko eman daitezke desberdinak eta ezin ditugu danak aipatu, baina azkenean, hau da, zuk norbaiten informazio zen ezkero, gauza asko egin daitezke. Ez ditut ideia gehiago eman nahi, baina kasu asko egon daitezke. Gero zer gehiago, sare sozialetako profil faltsuak. Vale? Hau da, sortu itzazkezu perfil faltsuak, beste norbaiten izenekin, beste norbaiten argazki datuekin, lapurtako informazio argazkiekin, zer gehiago, erabiltzaileen ekipoa infektatzea. Hau da, ordenagailuak, mobilak, tabletak, hau da, sistemara gile badaukan eta internetera konektatzen den edozein gailu, bale? Azkenen virus bat izango alitz bezala, virus normalean hitz oso orokorra bezala erabiltzen dugu, bale? Baina virusen zezagun, hor aukera eta sistema ezberdin asko dela, eta denak ez daukat izen berdina, baina, virusa bezala erabiliko dugu kasu honetan hitza, bale? Eta, segun eta zer, informazio bat lortzeko erabili dezakete, gure ekipoa kontrolatzeko erabili daiteke, gaur egun aste honetan zer dago modan, Pegasus izeneko espiatzeko programa bat, bale? Zer egiten dute? Norbaiten ekipoan sartzen dira, normale, kasu honetan mugikorrak, phishingaren bitartez, normalean, edo dei baten bitartez, SM baten bitartez, e-mailaren bitartez, ez dakigu ze aukera asko egon daitezke normalean ekipo hori infektatzeko, berdin dio zein den aukera, eta behin infektatuta zer egin dezakete, kasu honetan, mugikorreko informazio guztia lortu, kontaktua zeintzuk diren, bideoak, argazkiak edo mugikorrean daukazun informazio guztia lortu dezakete, mugikorraren mikrofona aktibatu daiteke eta inguruan dagoen konbertsazioak entzun dezakete, bale? Kasuaren arabera phishingak
min desente egin dezake, bale? Eta lehen komentatzen nuen bezala, aste honetan hau phishing hitza, baina azkenen phishingaren bitartez, bale? Programa honek, Pegasus izeneko programek, informazio hori nolabait lortzen du, bale? Bueno, saiesteko aholkuak. Lehen komentatu izan zela, ehuneko segurtasuna ez da existitzen, bale? Beraz, niretzako gomendiorik garrantzitsuena zein da? Ez baldin badakizue zeinek bidaltzen duen, edo zer den, ez ireki, ez klikatu, bale? Adibidez, e-maila bat jasotzen dugunean, nork bidaltzen du e-mail hori. Ez dut esaten e-mailan begiratzea ze izen dakarren e-mail hori nolabait e-maila bidaltzen duen pertsonan izena, baizik eta ze e-mail kontutatik bidaltzen den, bale? Hori ja pauso bada. Zergatik? Bankuko e-mail bat jasotzen dugunean, adibidez, berdin dit, BBVA, bale, normalean, bidaltzen den e-mailaren kontua, izango da, ez dakit, bale? Ez dakit zer, @bbva.com.es, bale? Baina ez da izango, zergatik esatut .com edo .es, bueno, Espainiako banku bat izan da, .es eta .com izan daiteke, bale? Baina ez dut uste .it izango danik, IT Italiako izan da, ez dut uste beste JP adiez Japoniako estentxoarekin etortzea, bale? Oda, pixkat zentzuz jokatu behar da kaso guetan, bale? Eta hitz hori gainaz bauka, hau da bankoaren izena ez bauka bukaeran, ja, nolabait, susmo bat hartu behar dugu, hori ez dela oso legala izango, bale? Beraz, gauzoekin kontu zibilar da. Gero, e-mail batean bidaltzen dugutenean, ez bakarrik e-mailaren kontua, ez da bakarrik hori begiratu behar, baizik eta e-mailean agertzen den informazio hori ere begiratu behar da. Kasu askotan zer egiten da? Enpresa berak bidaliko balu bezaren itxura ematen diote, bale? Oda, enpresaren logoak, koloreak, letra mota, dana nolabait ahalik eta antzekoena egiten dute, horren antza ukitzeko, bale? Beraz, ez baduzu begiratzen zeinek bidaltzen duen, kolorearen bitartez eta gauzauen bitartez, nolabait jendean gainatu dezakete. Beraz, kontu zibili behar da gauza hauekin, bale? Beraz, beti nork bidaltzen duen begiratu, ze kontutatik ez bakarrik izena, eta gero diseinuarekin ere kontuz. Zergatik, diseinuetan askotan estekak jartzen dituzte, bale? Esteka horiek beste webgune batera bidaltzen gaitu, eta ze webgunera bidaltzen gaituen begiratu beharko genuke, bale? Zer e-maila irikitzarekin bakarrik, zailagoa da, nolabait ja ekipoa infektatzea, baina bertan agertzen diren estekak klikatzen hasten baldin bagara, orduan arriskua handitu egiten da, bale? Desente. Beraz, gauza hauekin kontuz. Eta gauza berdina estekaekin WhatsAppean, Telegram, edozein aplikazioetan esteka bat bidaltzen digutenean kontuz horrekin. Berdin dio zeinek bidaltzen duen, bale? Zeren beste pertsonaten kontua nolabait lapurtzen baldin badute, bere izenean gauzak bidaliko izkizute, zuk ez dakizu berak bidali duen, zeren fisikoki ez dezu ikusi hori bidaltzen, bale? Eta estekak bidaltzenean kontuz. Esteka nora bidaltzen gaituen begiratu, eta baloratu beharko gu, arriskurik daukan, edo ez. Adibidez, ikusten balemezu, esteka YouTubera bidaltzen gaituela, TikTok, egunkari digital baten webgunera, gauzaiek nolabait esan dezakegu
fidagarriak direla, bale? Baina kontu zibili behar da, zeren batez ere WhatsApp eta horrelako aplikazioetan kontuz, bale? Ordenagailuan zentzu horretan leheagoa da identifikatzea nora bidaltzen gaitun, telefonoan ez da erresa edo begiratzea ze esteka hori nora bidaltzen gaituen. Bale? Beraz, kontu zibili behar da. Gero, datu pertsonalak eta eskatzen dituztenean, adibidez jasotzen baldin badugu email bat, SMS bat edo horrelako zer datuak eskatzen, inoiz ez datuak bidali sistema horien bitartez. Bankuak ez dizu inoiz eskatuko datuak email bidez edo SMS bidez, bale? Beti eskatuko dizu fisikoki bankura jutea datu pertsonalak emateko, bale? Inoiz ez digitalki. Eta kasoen moduan, Iberdrola, Euskaltel, Telefonika guzti hauek ere normalean ez dute email baten bidez datuak eskatzen. Baizik eta zuk beraien webgunetan sartzen zeanean, lehenengo identifikatu berko zara eta kaso horretan bai informazio eskatuko du, baina ez dizu dute email bat edo SMS bat bidaliko informazio pertsonala eskatzen, bale? Eta duda izan ezkero, beti enpresa hauen arreta telefonora deitu eta galditu haizu. E-mail hau jasotu dut, zuek bidaltzen nahi zarete mezu hau informazio eske, bai edo ez. Vale? Informazioen aurretik lehenengo galdetu, bazpare. Lehen komentaitzen zela, klikata aurretik egiaztatu estekak eta erantxitako fitxategiak eta eskaintza oso ona denean ere, email bidez eta askotan jasotzen diren eskaintza horiek ere kontuz, bale? Hau da, normalean 1.000 euro kostatzen duen produktu bat 200 eurotan eskaintzen ari badira, hor zehozer arraro dagoela esan dezakegu, bale? Hau da, aldea nabarmena da eta gauzak ez dira oparitzen, bale? Beraz, gauza hauekin kontu zibili. Bale, komentariorik hendik ez zuen idatzi, bale. Orduan, honekin jarraituko dut. Aholko gehiago, gaizki idatzitako mezuak, akats gramatikalak, bale? Zozketa sariak, isunen ordainketak, ez fidatu mezuk ezkarriekin, bale? Hala nola, kontuak blokeatzeaz. Pixkat lehen komentatu duguna, bale? Berdin dio e-mail bidez, SMS bidez, edozein modutan, bale? Ez fidatu eskaintza hola mundialak dianen kontuz. Gero, akats gramatikalak, bale? Jasotzen ditugunean e-mail horiek, lehen aipatu izan e-mail horiek, ia enpresaren diseinu berdinarekin, logoekin, letra motarekin, ikusten bale mezue, gramatikalki akatsak daudela, bale? Hau da, BV, gauzarekin kontu zergatik, zen normalean e-mail horiek sortzen dituzten pertsonak ez dira hemengoak, bale? Beste herrialde batzekoak dira, ez dute hizkuntza ezagutzen, traduktore itzultzaile automatikoak erabiltzen dituzte gauza horietarako, bale? Eta kasu askotan, akats gramatikalak ikus daitezke, bale? Ez daude ondo idatzita. Kasu horietan ere, susmo hartu dezakezue, hor zehozer ez da bilela ondo, bale? Zer gehiago? Zentzuzko gozak, bale? Segurtasuna indartu, bale? Gure kontuak berrikusi, bale? Lehen komentaizuena, gero bankuak ez dute inoiz informazioa eskatzen, ez telefonoz, ez SMS bidez, ez e-mailez, bale? Gure aparatuen segurtasuna gure esku dago. Hau da, bai telefonoetan, bai ordenaiotan, antivirusak edo jartzeak komeni da segurtasun aldetik, bale? Bakoitzak baloratu behar du, noraino babestu nahi dituen bere gauzak, bale?
Eta kontuekin gauza bera, badakigu ez dela erosoa, adibidez, Amazonen izena manda baldin baukagu, PayPalen ere, bakoitzean pasaitz ezberdin bat izatea gomendatzen da. Zergatik, pasaitz bat kendu ezkero, gauza batekoak entzen dizue, baina denetan pasaitz berdin erabili ezkero, bakarrik probatzea behar dute beste gauza guztietan nolabait sartu alizateko pasaitz horrekin. Beraz, gomendio bezala, ez jarri beti pasaitz berdina gauza guztietan. Pasaitz horiek noizean behin aldatu. Pasaitz bezala ez erabili, ez zure telefono zenbakia, ez zure izena bizenak, edo zure seme-alaben izena bizenak, edo fisikoki bizi zareten kalearen izena, edo zure jaioteguna, zergatik zer informazio hori zure inguruko pertsonek jakin dezakete, edo zure inguruakoak ez diren pertsonak ere jakin dezakete informazio hori, eta ez dago gomendagarria erabiltzea. Badakit ez dela erosoa, baina segurtasunaren nolabait nivel hori igo nahi baldin badugu, hori da daukagun aukera bat. Bestea, hori antivirusak eta erabiltzea beste asko daude, baina gure esku dago erabakitzea noraino iritsi nahi dugun. Segurtasunak prezio bat dauka, ez prezio ekonomiko bat, ez nago horretaz hizketan, baizik eta gure erosotasuna. Geroz eta segurtasun gehiago, geroz eta erosotasun gutxiago izango dugu. Argi eta garbi, hau da, etxean sartza bezala, etxera sartzeko ate bat izan ordez, 20 baldin bauzkazu, eta finak izan ezkeo lodiak badira, askoz seguro izango azure etxea, bai, noski, baina sartzeko, denbora gehiago izan barko duzu, eta ez da hain eroso izango. Kasu honetan, informatikaren munduan, gauza bera gertatzen da, norberaren esku dago segurtasun hori handitzea edo gutxitzea. Geroz eta segurtasun handiago, geroz eta erosotasun gutxiago izango dugu. Geroz eta segurtasun gehiago izan, baina, bakoitzak eraki behar du, bere telefonoan, bere ordenagailuan, ze informazio mota daukan. Ea berarentzat argazki bideoiek, informazio hori, dokumentu horiek baliotsuak diren, edo ez jendeak lapurtzako izaten nahi duen, edo ez. Hor bakoitzak hartu behar du erabaki hori. Ez dut estremista izan nahi, baina errealidadea hori da. Jendea ez da egunero infektatzen virus informatikoekin, baina ez behitugu babesak jartzen, noizbait virus berri bat aterazkero, eta orokorki zabaltzen denean, era masiboan zabaltzen baldin bada, denei afektatzen dienean, zuk babes bat ez baldin badukazu, virus horri nolabait gauzak erreztu egin dizkiozu, eta ez zaildu, beraz, nolabait ahalik eta barrerak egin jarri behar dizkiogu, nolabait bai phishingei edo virusei edo zen horrelako motako sistemei, nolabait gure informazioa, gure ordenagailu, gure telefono, gure tablet, gure gailuetan, segurtasun hori handitzeko. Hemen ikusten dugun esteka hau, phishingquiz.withgoogle.com, da, enkesta moduko bat phishinga identifikatzeko, Eta hemen adibide moduan, adibidez ordenagailuetan, ezkerreko iruditik hasiko gara, bai ezkerreko eta eskubikoa gauza bera dira, baina ezkerraldean zer daukagu, jaso dugu e-mail bat, hemen daukagu bere izena, bidaluten helbidea, eta hemen azpikaldean, presupuesto de departamento de 2022.docx, abrir documento.
Azken hau zer da, nolabait norbaitek pertsona honekin Drive bidez dokumentu bat partekatu duela dirudi, bale? Eta hori da begiratu behar deguna, bale? Ziur, osea, hemen jartzen duen esteka hau, ba, legala den edo, bueno, legala edo Googlekoa den edo ez, bale? Orduan, ordenagailuan oso erresa da, arratoia jarri ezkero hauetako esteka baten gainean edo botoiaren gainean, bale? Eskubiko irudien agertzen den bezala, nabigatzailean azpikaldean normalean ezkerraldean beran, bale? Jartzen digu zen webgunetara bidaliko gaituen. Bale? Beraz, klikatu gabe, bakarrik arratoia sagua edo arratoiaren gezia estekaren gainean jarrita, hemen beran jartzen digu nora bidaliko gaituen. Bale? Kasu honetan zer jartzen du? drive-google.com, bale? Orduan, hori zer izan ezeke segurua edo ez. Kasu honetan nik ez nuke klikatuko, bale? Zergatik Googleek ez duelako inoiz horrelako dominioak erabiltzen, bale? drive-google.com ez du inoiz erabiltzen. Vale? Normalen izango litzateke edo drive.google olako antzeko zeozer. Vale? Beraz, kontu zibil behar da. Ze hemen ikusten ez duen hau oso antzekoa da, baina ez da Googleek erabiltzen duen sistema, vale? Edo dominio zen ezagun kasu honetan, vale? Beraz, edozen webgunetan, korreoan, gaudenean, estekak ikusten dugunean edozein tokitan klikatzeko aukera daukagunean, arratoia desagua gainean jarrita, hemen nabigatzailean, azpikaldean, ikus dezakegu nora bidaliko gaituen, bale? Hori izango litzateke emaila jasotzen dugunean, nork bidali edo zein kontutatik bidali diguten emaila ikustea bezala izango litzateke, bale? Beraz, emaila jasotzen dugunean, begiratu beharko dugu alde batetik zein kontutatik jasotzen dugun email hori, ez bakarrik bidaltzen duen pertsonaren izena, baizik eta zein email kontutik bidaltzen duen. Eta nabigatzailean eta gaudenean, ez daukagu emaileko kontuari begiratzeko aukera, beraz zer egin behar dugu? Hau begiratu, bale? Estekak agertzen direnean, nora bidaliko gaituen. Eta emailak jasotzen dugunean, nork bidali duen horretaz aparte, kasu honetan bezala ere, estekak agertzen baldin badia edozein webgunetara bidaltzen gaituenak, adibidez, kasu honetan urdin ez dago presupuesto departamentos tal, edo mengoran dakagu https://phishingquiz.withgoogle.com /galdera hl berdin s, bale? Horrelako esteka bat agertzen denean, ez fidatu testuan jartzen duenarekin. Zeren hemen gauza bat jarri dezake, bale? Baina gero hemen klikatzerakoan ez dauka testuan jartzen duen helbidera bidali beharrik. Beste helbide desberdin batera ere bidaltzeko aukera badago. Beraz, klikatu horretik beti sagua horren gainean jarri eta begiratu nora bidaltzen dizuten esteka horren bitartez, bale? Edo botoi bat, edo, bueno, kasuaren arabera. Bale? Beraz, labur bilduz, egiaztatu, helbide elektronikoak, estekak, bale? Erantzun, deskargatu edo klikatu aurretik. Zen, behin klikatuta ja, arazoa izan dezakezu. Klikatu aurretik egin ezkero, arazoa ez dago arazorik, bale? Ez fidatu, datu konfidentzialak eskatzen dizkigutenean. Eskaintza oso erakargarriak, bankuko alertak, sariak eta abar. Hau da, horrelako gauza jasotzen direnean, ez fidatu, bale? Bankukoak, Movistar, Euskaltel, Iberdrola, Endesa eta hauek horrelakoak direnean, beti duda izan ezkero, klikatu horretik, beraien arreta telefonora deitu, bale?
interneten oso erratxa aurki daitezke telefon hauek, edo beraiek bialtzen diguten fakturatan eragertzen dira normalean, arreta telefonoak. Beraz, dudarik izan ezkero, arretako telefonoretara deitu eta galdetu izu. Hau jaso dut, hau egia da, zuek bidaltzen ari zarete hau, edo ez. Vale? Baina ez fidatu inoiz, mezu hauetan bidaltzen dizkizuen telefonoetaz edo helbideetaz. Vale? Bueno, mila esker gaurkoan gure hitzaldian egotegatik. Ez dakit dudarik edo kezkarik daukazuten, oraingoz ez dezute zer idatzi. Dudarik izan ezkero, idatzi mesedez eta oraintxe bertan erantzuten saiatuko naiz. Ez dut ikusten zuen mezurik, ez dakit dudarik ez daukazuten, edo... Bueno, dudarik ez bakazute, gaurkoz hemen utziko dugu hitzaldi hau, vale? Gogoratu nahi dizuet, aste honetan ere beste hitzaldi bat daukazutela ostegunean, hitzaldi berbera, baina gazteleraz eta hurrengo astetan ere, aste bakoitzan, hitzaldi ezberdin bat, gai ezberdin bat jorratuz izango dezutela. Vale? Beraz, mila esker gaurkoan hitzaldi honetan egotegatik eta hurrengora arte. Mila esker. Ondo izan.